kaleak gogo eta behar horien erakusle izan dira eta aurretik ere ezautu ditugu ere manifestazio eta mobilizazio handiak. Aste honetan, Arabako jendartea berriz kalera atera da sakoneko aldaketak eskatuz. Martxoan, martxoan iruan, milaka eta milaka pertsonare atera ginean justizia eskatuz. Eta atzo bertan, kalea bete ziren berdintasuna esigituz, eta sistema patriarkal eta violentzia indarkeria matxista ezabatzea eskatuz. Baina ez dira bakarrik izan, ez da egiten goen, baina hori ditugu pentsionistak eh, nekatzen ez direnak, astelen ero, kalera ateratzen direnak, horien dira gutxi izan genuen Eusk Euskaraldia eta laster ere badator korrika berria Y esto demuestra que la sociedad alavesa está viva, está activa y solicita cambios estructurales en las relaciones de género, en el cuidado y la dignidad de las personas mayores, en la dignificación del empleo y el respeto y el reparto de la riqueza, en la defensa y preservación del ámbito rural y natural. Y ha llegado el momento de que esa ola de cambio empape también los gobiernos del territorio. Es la hora de que las instituciones atiendan a las demandas de la ciudadanía y acompañen las transformaciones necesarias. Nos comprometemos, por tanto, a promover, desde el Gobierno de Diputación, acuerdos amplios que pongan a las instituciones al servicio de las demandas de cambio que exigen y pide la sociedad. ugari ni eta posik eta gogotsu heldu diot erronkari. Hainbat herri mugimenduetan lan egin dut. Lagun askorekin ordu ugari sartu ditut eta ziur naiz heldu dela unea eskarmentu hori guztia instituzioetara eramatea, eramateko. Kalea astu gabe noski. Orain arte egindako lana eta etorkizunean datorrena ustartuz. Eta nola ez, atzoko mobilizazioen, mobilizazioen ostean ziur naiz emakumeen garaia dela. Gure esku dago sistema eraldatzea eta egoera horietan ezingara eskutatu. Aurrera pausua, aurrera pausuak eman behar ditugu. Ofrecemos humildad, Ofrecemos cercanía, encima sabemos escuchar, yo creo que otra cosa no, pero es verdad que sabemos escuchar. Eh, ¿Y por qué no? También somos gestores. ¿Qué pasa? ¿Que aquí los que tienen la bandera que son gestores son solo los mismos? No, perdonar, somos gestores, vamos a demostrar que se puede hacer y vamos a conseguir una araba. Yo he puesto feminista, como no, soy chódeo de marzo, ¿no? Feminista, es caldun, vale, en ello estamos, ¿eh? ¿eh? Una araba digna, con las personas que trabajan y que viven en los pueblos dignamente, si no se pide tanto, que tengan la misma dignidad que quien vive aquí en la calle Dato, ¿vale? Y, y vamos a ganar, lo siento, lo tenía que decir. Vamos a ganar porque vamos a transformar esto, porque vamos a demostrar que somos capaces de hacer las cosas de otra manera y porque además voy a apuntar las tres últimas palabras que tengo. La primera es que tenemos visión, visión de territorio. Yo tengo una visión demasiado alavesa, esta Rona me dirá efectivamente. Tienes una visión territorial alavesa, efectivamente. Tengo una pasión que también es araba. Y la última, tenemos una misión y esa ya no es cosa mía sola. Por eso estoy nerviosa hoy. hoy aquí a todos y a todas nos corresponde poner en marcha esa misión. Esa misión es ganar, esa misión es entrar en la diputación y decir hasta aquí hemos llegado, no volvemos a pasaros una más y lo que es no es no, punto pelota, y lo vamos a decir de frente. Así que acabo, eta euskeraz bukatuko dut. Eta bukatuko dut, e, e, esaldi bat e, asko gustatzen zaidala gainera, eta egia da, eh? e, amets baten sinesten genuen, barrundean esan nuen ere bai, amets baten sinesten genuen, bai, baina eske sinesten genuen, baina amets hori e, sortu beharko dugu, bera bakarrik ez da etorriko. Biba zuek!